zuzenbide estatu batean ezer, ez du justifikatzen Pegasus espioitza bezalako softwareen erabilpena. Europa instituzioek ikertu egin beharko lukete zeintzuk diren Pegasusen erabileraren atzean dauden estatukideak. Hau arazo europarra delako, badakigu Hungariak eta Poloniak erabili egin dituztela. Eta badakigu ere Espainiak erabili dituela Euskal Herriko eta Kataluniako politikare independentisten kontra. Beraz, gure ustez, Europar Parlamentuak esku hartu beharko luke eta bilatu beharko luke holako espioitza softwareen debekua eta baita ere bere erabilpenaren atzean dauden estatukideei ordainaraztea portaera guztiz ez legal hau.